Hola zuek, ni etorri beste bideo batera. Hola zuek. Hola, zuek. Hemen hago con esta gente. Bueno, lehen beste behin hau bat neukan eta busian hau indot, porque ez nintzen ikusten. Eta ez dakit, oin hobetu ikusten ez. Behitu, hau da eyelinerra, larritxoakuak, eta behitu zenbat jende goia zen, Bergara, eta, bueno, ez da Bergaratik eten busa. Bai, Bergaratik, beka. Turistak. Tourist, go home. Eta hori bagoia, satortxura. Bueno, preso. Zuek behitu, zelako politxa? Gusuan. Pultzeria. A conjunto. Sí, casa. Anda, gero zuk hemen soniduak enden mojatu, porque beste da rajaixo que bea baina jentia que guztuen bidea. Gizarte hau krisi existentzial baten eta fede krisi baten. Hortan gaur egun ez dako ideologio finkorik, ez dako sinesmen finkorik eta gaur egun gauza asko dagoen lekukoa.
zera bide esaten. Bueno, orduan, zetara torri zen tortxura. Zeta etorri gara, ondo pasaiera. Vale, eta Franco Basoan erosi museo zezaren hemen, porque ikusi dut. Ez dauka inungo lotzaik, Leire Arrogeria hau ikusten bazare, ez dakizu aukeratzen elkarrezketatu. Baina, ena eukide poria, Tempus fugit. Ba, ikusten duzuen beziela, hemen gure lagun plazaola maitea oinatitik, torri da ondo pasatzera tortxura. Barreko jendia bilatzen eta gero zentan, ziren oso gondela. Seguro, bai, oso. Agur, ama. Bizitzak harrapatu nau iar nasi gabe atzera kontu baten zain beti ukatu arte bizirik sentitu nahi dut azken minutur arte egiteko genuena ezin bukatu arren eta ez dut urrun sentitu nahi beste bide luze baten zain nik ez dut paretari behar zuekin Hiru hamarkada luze urrunketaren lagin dispertsio politikak hildakoak eragin baina herria batuta kompromisoz behargin pausu asko eman dira falta direnak berdin beraz aurten
los países catalanes y desde Andalucía hasta Euskal Herria, memoria y dignidad. Bueno, hau da, Ani etorri zen guztia. Ani, oi, en serio. Tremenda jodida. Medina. Eta zi gusto kantu geixen. Tremenda. Ni a muerte Medina erante. Bai, ikusten bozuak. Que lo va a ver. Esther. Bueno, hau da, Ani, arrasatekoa. Gora Arrasate. Santototan arrasatera. Danok, Virgin Mary eta Gorriontxu. Oli, ez moduz, bueno, ikusiko zumioten bezala, azkenengo kontzertua ez dakitan, Merina, tremenda, ez dakit. Bueno, mobian eta kamarian baterixoa gaztauen jaten, porque, bueno, baterixoa bakarra daukat kamarian dako, así que sorry. Eta, bueno, baina nenotuen komentau pixkatu, zela juntzan gure eguna, porque pasau ginen super ondo, osea, bueno, nik bentsat bestiek be, supongo baiet. Lehenengo autobusia mota ginen zen, kriston barriak argitxon kontura, en plan, ikastoletan taula zelako argitxo desberdinak itxen dituen. Gero, bueno, aldu ginen, sartu ginen, ikusen ginen pixka eta ambientia, ez dakizer, eta ja, kontzertuak azita ziren, aldu ginen nien, porque pixka berandu aldu ginen. Hartu ginen oso entrago batzuk, ez dakizer, eta hasi ginen grabatzen. Ikusiko zinuten bezala, ba, elkarrizketen audizioa ez da munduko honena, ez dakite zein goten horrekin. Edo alko duten konpondu, baina, bueno, super ondo pasan unea horri, eske jun ginenok, eske etxe bakoitzeko honenak, sin más. Eta, bueno, pixkat pentsau jaun, putada ez, baina, bi kontzertu aldi berian egoti, hasi. Adibidez pasan jaun, nogen eta odolkiak ordainetan ordu berdinean ziren, edo tipo koinzidu itxo zeben, orduan, separa humidar zan ginen, eta, eske, ikusi genuen bat, baina besti baina genuen ikusi. Hola, gero bestalde batetik ondo torri jaun hori, porque ordu baten zeren bi kontzertu batera eta jaun gustatzen bitxotako bat beste arte, ginen kanpora, karpara, eta ginen jolazten mimikara. Osea, sin más, jaun beste zer recorridu, mimikara jolazten egon ginen. Eta, bueno, oso ondo pasau ginen. Eta, super top eskakeitan, bueno, a ver, kontzertuan eta pasaunean oso ondo, baina oso top eskakeitanek zediak utazitxula. Kontrako aldia, gure lagun batzui buruan masotzela eta kolpia, bueno, eta zabrixa dauke. Bueno, batek bestiak kolpia dauka. Eta, hartu zitsuela, zediak, eta bat ergala misostela. Eske, super in love. Oso ondo pasau negan eskakitaren, baina nire kontzertu ikustukuena uste dut bulego izan zala. Edo Merina, ez baina bulego. Eske oso ondo pasau negan. Eta oso positiboa izan zen, ez eta pentsatzen ginen jende aztako egongo zala. Ez guan egin beste edo zeuana sakabanatu da zuan eta alzinen egon aurrian eta dantza egin eta zure leku eduki. Ordan hori oso punto azador. Eta bueno, espero dut gustau izana, hau izan da dana aurtengoa etortxutik. Espero dugu ez egotia besteik. Eta hoxe.